Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oian Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Kaixo, kaixo lagunak eta gaur zuek ez aspertzeko espektakulu antolatuko dugu eta Iruña beleia bat egingo dugu. Baina lasai ez garela, ziko hemen nagore eta biok elkarri ostraka. Ostraka faltsuak edo berdaderoak elkarri burura botatzen, baizik eta Iruña beleiako beste kontu batez edo arituko gara. Bai, berrixiagoa bai. Dana, guretzat, bentsat. Bai. Bueno, paillazoaren agita ez da oso berria, guretzat. Gurertien. Ez... eta kontua da, berria bai izan da, ez, udauntan, ustalean, aterazen berri bat, Iruña beleiaren inguruan, eta da, 5.000 lagunentzako zirku erromatar baten aztarnak aurkitu dituztela. Bai. Zirku haundia luzea, 280 metro luze eta 72 metro zabal. Eta aurkitu dute, arkikus enpresak aurkitu du dronen bidezko kartografia teknikak erabiliz. Eta, pues horren bestez, ja badaukagu hemen gure zirkua. Iruña beleiako pospolo. Egongo zenen? Ez dakit. Kontua da hori, aitzaki horrekin, ez? Ba, zirkuari buruz hitz egingo dugu, erromatar zirkuari buruz. Eta azteko, esamolde ezagun batekin hasiko gea. Ogia eta zirkua. Panemet et zirzenses. Esamoldea. Eta horren jatorria da, bos, Kristo ondorengo ehungarren urte inguruan, Juvenal poetak amargarren satiran hause jaso zuen idatzita. Aspaldian, zehazki botoan hori saldu daukagunetik, herri honek politikarekiko interesa galdu du. Lehen herriak dena ematen zuen, agintea, justizia, legioak banatzen zituen, baina orain agintariei egiten uzten die eta soilik bi gauza desio ditu irrikaz. Ogia eta zirkuko jokoak. Alegia, ulertu duan ez politikariak... Jokoan sartu zirenetik, jendea espertu zala politikaz, ez da gustokoago zituela, konkiz eta futbola. Bai, gutxi gara behiri. Bai. Egia da, Juvenalek ez, Kristo ondoren ungarren urte inguruan idatzi zuela hori, baina Erromako agintariak ja asko zirenago hasi ziren ogia eta zirkua herritarren artean banatzen edo eskaintzen. Kristo aurreko 140. Urtean erabaki zuten lehengoz behartzuenei, ez, behar handiena zutenei garia prezio askoz merkeagoan saltzea eta Juvenalen ustez janaria merke saldu eta oparitzeak eta entretenimendua ere doan eskaintzeak zekarrena zan herritarrak alienatzea, ez? Espiritu kritikoa galtzea eta azkenean agintarien eskuzabaltasun faltsu horrekin ba, herria asebetetzea edo enpatxatzea, ez dakit zer dan zuzenagoa. Yeah. Eta eroskerian eta populismoan oinarritutako estrategia hori, ba, botera eskuratzeko bidera inkorra izan zen urte luzez, eta izaten jarraitu zuen, eta, eta jarraituko du, segura eski. Moldatuta, baina ezaguna egiten zaigu. Adibidez, Julio Cesarrek garia ia oparitu egiten zien, ia ez, oza ez... Ze ardoindu bertuzen, baina oso gutxi. Eta oparitzen ziren gehien behartzuten 200.000 Erromako hiritarrei. Eta hiritar diogunean, esan nahi dugu, gizonezko hiritar libreak.
Bai. Ze besteek, esklauek, libertoek eta emakumeek etzeukaten botolako eskubiderik, beharra askok izango zuten, seguro, jateko, baina botorik ez, erosteko botorik etzegoenez, posogirik ere ez. Eta gozerik ere ez, orduan, ez asistitzen nahi eta. Eta handik hiru mendetara, Aureliano emperadorearen garaian, hau da, kristondorengo, 275 urte inguruan, eta beraz, Juvenalen kritikak, baino, desente beranduago, ez zuen askorako balio, kritika horrek, ez? Eta irureun mila herritarrek bina hogi jasotzen zituzten doan egunero. Bueno. Oso garestia zan, boto hori, erostea, ze kontuan hartu behar dugu, italiar penintxulan nahikoa garietzegoela, erromatar hiritarrak elikatzeko, eta hori imperioko hainbat txokotatik importatu behar zuten garia, eta asko garestitzen horrek produktua. Gara hartan ez nengo bagete, txapata, briotxe eta alakorik ez. Ez, tokatzen zaizuna, gainera duan izan da. Venga. Bai. Alderdi politikoak antxoak eta alakoa banatzen ezten dienen bezala, ez? Bai. Hauteskunde garaian. Bai, baina hau... Hau masibo. Hau masiboa eta, bai. Eta, bueno, esan dugu garestia zela hogia banatzea, baina zirguko ikuskizunak ere etziran merkeak. Sarietan bakarrik dirutza uzten zuten, adibidez, kuadriga lasterketa bat irabazegatik, normalean, 60.000 sestertzio jasotzen zituen garaileak. Eta bazen oso kuadriga gidari ezaguna, Diokles izenekoa, eta esaten dute, ia 36.000 sestertzi irabazi zituela erretiratu baino lehen, 42 urterekin erretiratu zen. Cristiano Ronaldo, ez dakit zenbat dauzka, baina hor txotxe. Zenbat sestertzio? Bai. Milioi asko. Ez dakit. Bai. Eta hori garestia zen, baina garestiena zen obra publikoa bera ordaintzea. Bezala. Ez, eraikinak, zirkoa, gradak, eraiki egin bertziren, egokitu egin bertziren, edo, populazio handitzean edo, eta gero baita ere apaindu egin bertziren. Ze, adibidez, zirko maksimoak erromakoak, tarteko zati hortan, eskulturak, temploak, eta denetik. Bai, bai. Hasieran esan dugu, Iruña Beleiako zirkua, ez, aurkitu berri duten hori, 280 metro luze zela eta 5.000 ikuslerentzako lekua zeukala. Eta gutxi? Ba, bai. Erromatar zirkua izateko, zirku txikia zen. Tarrakokoak adibidez, 25.000 ikuslerentzako edukiera zeukan, eta Italikakoak, Andaluzian, 80.000-rentzat. Hori da, San Mames baina goia. Bai, bai. Eta Erromako zirko masimoak luzeran Iruña Beleiakoa bikoizte zuen, hau da, 500 metro baino gehiago zituen, eta 140.000 lagune ingururentzako lekua omen zeukan. Plinio Zaharrak 250.000 esaten zuen, baino gaur egun historialariek esaten dute seguraski pixkat esageratua dela, gehiagizkoa dela. Bueno, hori ere klasiko bat, ez? Manifestazioaren antolatzaileen arabera 1.000, poliziaren arabera 7.000. Hori da. Auskalo, baina, bueno, oso, o sea, estadio edo ez, edo zea zirku izugarria zian. Eta, bueno, ikusi dugu, ogia eta zirkua lokuzioak ez du lagarkotasunik galdu, ez? 2.000 urtetan. Ez, ez. Juvenalek kritikatzen ziena gobernuei, pues, jarraitu dutela egiten. Ez, azkenen biztanleak, posotzan du, eskandaloak isilarazi, eta ez, eta holakoetarako balio du zirko modernoak. Asko adibidez zirku hitza futbolizarengatik ordezkatzen dute, samolde hori erabiltzerakoan. Ba, mezua bainik eta zuzenagoa eta argiagoa izan ba, ez, izan da din, norbaiti zalantzegatu baldin bazaio, ez? Diferentzia zer da, zirkua doakoa zala, gara jortan, eta futbola ederki ordaindu behar dela. Ez da, alda era txikia, eh? Mejor que un adosado, una bodega, antes que un Ferrari, una motosierra, películas de vísceras en vez de concursos, y sexo en lugar de toros y fútbol. No queremos más de lo mismo, me enfrentaré a tanto cretino, porque hoy no es el día ni la hora adecuada para aguantar a tanto bocachano.
uno, poco pan y pésimo circo, poco pan, poco pan y pésimo circo. Bai, hori, esaira egokioagoa da. Orain da ogia bai, baina gutxi eta zirkua bai, ta eskasa. Bai, hori da. Bueno, nik uste dut garbi da duela Erromaterren zirkua, ez futbola, ez? Bai. Zela edo baina zirkua orokorrean baino gehiago zehazki kuadriga lasterketak. Hoiek ziren ikuskizun jarraituenak. Mm. Bai, jarraitzaile gehien zeuzkatenak eta jarraitzaile denen Juligan ere esan dezakegu. Eta hori batez ere bultzatu zen Kristo ondorengo lehengo mendean, Neron enperadoreak, ez? Ezaguna da. Bai, su piztalde izateagatik. Bai, bai, eta baita ere zaldi lasterketen, zirku maximoko zaldi lasterketen zalea amorratua izateagatik. Eta Neronek erabaki zuen kirola diruz laguntzea eta baita ere kirola arautzea. Egia da, literaturan, zineman, ez, gladiadoren arteko borrokak zirela, ez, batez ere erromatarren pasioa, iruditzen zaigu, baina benetan zalen artean grina primitiboenak eta leia muturrekoenak, zera, zirko maximoko zali lasterketetan, kuadriga lasterketetan izaten ziren, eta ez koliseoan. Hmm. Imperioaren garaian lau talde nagusi zeuden kuadriga lasterketetan. Gorriak, zuriak, urdinak eta berdeak. Gorriak, Marte gerraren jainkoaren omenez zeramaten, kolore hura. Zuriak, aizearen jaiko zen taldea ziren. Berdeak, amalurraren kolorea defendatzen zuten, berdeek, eta urdinek zerua eta itsasoa simbolizatzen zuten. Neronek diru laguntzak eman zizkien, lau taldeei. Nork? Neronek. Zer horrek? Bai. Zera, lasterketa berean talde bakoitzeko hiru gurdi lehiatzeko baimena eman zuen. Uh-huh. Beraz, guztira amabi izango bai. Dira. Zalik, eh? Bai. Eta orgazainei edo gidariei demoraldi betean beste talde batean fitxatzeko aukera zabaldu ziren. Gaur egun uste ez, fitxajeak egiteko leio itxi batzu daudela, ez? Mm-hmm. Ba, hauek ez. Hauek edo zen momentutan utzi zitzaketen talde bat eta beste batera joan. Bueno, merkatu librea. Bai. Handik urte gutxira beste emperadore batek, Domizianok, beste bitalde sortu zituen, moreak eta urre kolorekoak, baino ez zuten zaleko puro hondiri lortu. Eta azkenean buz desagertu egin ziren. Bueno, bizitzan legea. Bai. Ba, bueno, erromatar zirkuaren leia gogorra muturrera eraman zutenak izan ziren Bizantzioarrak, Bizantzioko hipodromoan, gauzak ja, ez, serio jarri ziren, Erromako lau kluben artean nagusiki urdinak eta berdeak nabarmendu ziren Bizantzion, eta gainera zaletasunak ja kirolaren, ez, lasterketen muga gaindituzun, eta ja talde bat edo beste aukeratzeak zeukan konotazio militarra, soziala, politikoa eta erlijiosoa ere bai. Adibidez berdeak, merkatariak eta errentariak ordezkatzen zituzten eta monofisismoaren jarraitzaileak ziren. Hau da, uste zuten Jesus funtsean jainkozko izakia zela, etzela gizakia, etzela giza uzagorerik gabea, prepuziori gabea adibidez. Jori bai. Bai. Eta urdinak aldiz lurjabeak eta aristokratak izan ohi ziren. Oh. Urdinzaleak eta ortodoxoak erlijioa dagokionez eta Justiniano enperadorea urdinzalea. Urdinzalea izan. Bai, bai. Mira. O sea, esa que tenes ogarbi gaur egun ogarbi dagona dela kirola eta politika ez dela nahastu behar. Ez tira nahasten, segula, no, que ba. Ah, no, hendik ez zuten ikasi. Ez. Ez egon Florentinorik. Agian gauzak argitzeko, ez? Ez dakit. Justiniano pixka Florentino ikusten dut. Gaina kontua da, eta ezaguna egingo zaigu, segura eski, lasterketarik etzegoenean ere, batzuk zein besteak, urdinak, odo berdeak, taldetan bildu izirela kalean, eta ba, beste taldeko erasotzeko. Bai. Ostraka. Bai, eta kaleko borroka horien ondorioz, zaurituak, eta hildakoak, eta olakoak izate ziren. Bueno. Es algo no se debe ver. No.
Bueno, da, Florentino zertan izan? Bueno, Florentino bezala Justinianok erregealdi oso luzea izan zuen. Hainbat krisi izan zituen erregealdi, ez, egintaldi hortan, baina larrienetakoak izan zen zaldi lasterketen ondorioz. Ara. 532. urtean izan zen, tensio areagotu gintzen, normala dan bezala, emperadoreak zergak igotzea erabaki zuenean. Eta gara hortan ere aurkakutasun politikoa, ez, barkatu erlijiosoa, ja pilpilean zegoen, eta azkenean ba, gatazka piztu zuenea hipodromoa izan zen. 532 nahasmendu hoiei edo nikaren istiluak esaten zieten, matxinoek nika, garaipena, oihukatzen baizuten. Eta nika hori, ez, oihu hori hipodromoan egin zuten oihua zen, hau da, gaur egungo lo. Bai. Ba, orduan nika zen. Ja. Bai. Errebolta hipodromoan hasi, baina hiri osoan zabaldu zen, eta hainbat jauregi eraso zituzten, Santa Sofiak ere kalteak izan zituen. Eta gainera, Justinianok ez zuen bere taldeko zaleen babesa jaso, urdinak bizkarra eman zioten. Bai. Behingoz, berdeek eta urdinak bat egin zuten, eta emperadoren aurka egiteko. Ostra, osea, orduko futboleroak batu eta poterearen kontra. Bai, eta gainera, bere behinbineko emperadore batera izendatu zuten, Hipatio izenekoa. Baino Teodora emperatrizak eta batez ere Belisario generalak, hau da, militarrek altxamentua itzaltzea lortu zuten, izgoxoak eta erabiliz, ez. Ez, urdinak ez berdeak, danak gorriz tintatu zuten. Osea, ez berde, ez urdin, odola. Odolaren gorria haien duzen. Osasunakoak izan ziren gorritxoak. Bueno, hori gure zate. Bai. Beraz, esan dugu, erromatar juliganen zaletotasunik handiena kuadrigak zirela, eta ez beste ikuskizun batzuk. Horrek ez duzen nahi, beste ikuskizun horiek, adibidez, gladiadoren borrokak gustuko zituztenik, ez? Eta gladiator pelikulan hori oso garbi ikusten da. Baina, erromatar hiritarri galetuko bageni, ez nahi eguten gladiator edo benur, nik uste dut benur aukeratuko luketela batez ere pelikula hortan kuadriga lasterketen estena, ez? Ezagun eder horrengatik. Eta gainera estena horrek berak ere izan ditu bere omenaldiak edo aipatu ditugu hemen. Bai, Star Warsekoa aipatu genuen. Bai. Eta bestea da oso nabarmena gainera, ze gaiztoak dauka ere gurpilak usteko olako tramunkulo bat, gris pelikulakoa da. This car could be systematic. Hydromatic, ultramatic. Why could be grease lightning? Grease lightning. We'll get some overhead lifters and four bell quads. Oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut off and chrome plated rods. Oh yeah. We get ready. With the four speed on the floor, they were waiting at the door. You know that ain't a shit where they get licensed. Grease lightning. Kuadriga galdu dira eta tupe hoiek ere bai, Bai, bai. Ja gutxi ikusten dira, Ba, gizu, zu modan berriro jarri dezakezu. Egunero koipe hori eman beharra. Gurdian etorri lanera eta... Ostra, kamisetari gabe. Eta tupea engominatua. Nora, oa, benur, esango... esango diate. Bai, oa, gur benur. Oa, gur benur, bai. Ba, kontua da, zaldi lasterketaz, kuadriga lasterketaz itzen dugu, eta esan dugu hori zala ikuskizun jarraituena edo, baina bazegon erroman, ez, beste ikuskizun bat, nolabait ere ikusgarriagoa, eta oraindik eta garestiagoa zena, eta hori zen naumakia. Naumakia zer da, itxasguduen ikuskizuna. Hau da, ez, ba, gladiadoreak, ez, elkarren artean borrokatzen ziren bezala, zaten, uretan. Uretan eta itxasontziekin eta. Ore. Lehengo naumakia, Kristo aurreko 46an izan zen, eta Julio Cesarrek antolatu zuen. Hori ere ezaguna. Bai. Eta horretarako,
urtegi batera ikerazi zuen. Baitu. Tiberretik gertu. Eta han lehiatu ziren benetako untziak, benetako birreme, trirreme, kuatrirremeak, eta 2000 gudularik eta 4000 arraunlarik hartu zuten parte. Eta parte hartzaileak, ez ziren bolondresak, baizik eta presoen artean hautatutakoak. Claro, osea, gudua galdu, eta gero gainera, irabazleentzat zure porrota antzestu behar. Bai. Bai. Bueno, gehian sorte pur batekin tokatzen zitzaien irabazleen papera jokatzea, eta bueno. Bai, eta sorterik gabe, osea, antzestea zen, baina oso errealista zen. Bai. Bromarik izan honos. Bai. Urrengo naumaki ezaguna, Kristo aurreko bigarren urtean izan zen, Augusto emperadoreak antolatu zuen, eta Cesarren naumakia gainditu nahi zuen, nola ez, berak handiagoa, eta... Beti handiagoa, bai. Eta Marte Utorren tenpluaren inaugurazioa aitzaki bezala hartuta, irumila gudulari eta 30 esproidun ontzi, erabili zituen, eta beste hainbat ontzi, beste 30 bat ere txikiagoak, baina 60 ontzi guztira. Ondo. Bai. Baina hori asko irutuko zaizu, marka guztiak Claudiok hautsi zituen, Claudio emperadoreak, Kriston dorengo 42 garren urtean. 19.000 naumakiari edo 19.000 gudulari bildu zituen, hori dio Tazito, idazleak, ez zuen besteak bezera urtegirik eraiki behar izan, ze azalera handia behar zuen ez, hainbeste sartzeko, eta futxino aintzira erabili zuen hortarako, laku bat hartu eta... Ez da, merkeago zuzenien norbaiti gerra egitea. Eta, ez? Ja, 20.000 lagun... Eta ikusleak eramatea. Bai. Eta galtzen bazoa da ikusleak igual. Venga, hartu. Animatu zaitez. Hartu horrauna eta segi. Bai. Kontua da, lakua drainatzeko asmoa zutela, eta lanak hasi baino lehen, oandikan beteta zegoela, ez? Erabaki zuten. Ez da, zon, ja, pss, bai. Hemen dagoenez... Eta hori, hemen dagoen ez aprotxatu ezagun, ez? Eta hori, merke aterako zaigu. Hori. Ez. Ze, lakuaren eta Lirixibaren arteko artean muino bat zegoen, eta... Plano apurtzen zuen. Bai, hori da. Ba, jendetzak itxasgudua, ez? Hobeto ikusteko, ikuspegi hobeto izateko, erabaki zuen eta agindu zuen muino hori Neto. Ebakitzeko. Zede joana. Bai. Oso praktikoa. Eta Tazitok idatziz jaso zuenez, gudulari hoiei buruz, gaizkileak izan arren, gudari ausarten kemenaz borrokatu ziren. Eta zauri ugari jaso ondoren, bizia barkatu zitzaien, bizirik atera ziren. Indarkeria erruki horra. Ze ez dago daturik, ez kopururik, ez portzentajerik, naumakietan zenbat borrokalari hiltzen ziren. Baina, seguraski galerako sondiak izan ziren, ze 42 naumakia erraldoi hartan, gudu hasi baino lehen, gudulariek morituri tesalutant, esaldi ezaguna, ez? Itzera doazenak agurtzen zaituzte, esaldi ezagunarekin agurtu zuten emperadorea. Eta, iruditzen zaigu edo iritsi zaigu, gladiadorek, ez? Emperadorea agurtzeko beti erabiltzen zuten esaldia zera hori. Ba, horren frogarik ez dago. Eta hori, Hollywooden... Ez baino, bai, Tazitok jaso bezala, naumakia horretan bai. Esan zutela. Horren froga badago, beraz, imaginatu ze esperantza zeukaten, ez? Bebe. Naumakiari horiek bizirik ateratzeko. Hori baldin bada, hasiera... Hori da. ba... Spoilerra, pixka bat, ikuskizunarena. Bada, kizuzera atorren. Bai. Etzen beharrik muñoa ebakitzeko. Bazekiten laukatuko zen. Bai. Baina, bueno, ikusi dugu, ez, gasto handia zela, ez, baina bazeukan ere bere alde kulturala didaktikoa ikuskizun horrek, ze gai historikoak jorratzen zituzten. Adibidez, Cesarren naumakiak Egiptoko eta Tiroko itxasarmadak irudikatu zituen, Augustorenean Pertsia eta Atenas izan ziren, lehiatu zirenak, eta Claudioren naumakia erraldoi hortan Sicilia eta Rodas. Bueno. Bai. Zer zeikasiko zuten. Bai.
Bueno, bada zerbait. Naumaketan ez sartzen adibidez. Hori da. Bai. Handik aurrera, zenbait anfiteatro urez betetzeko sistema jarri zituzten, adibidez Erromako Koliseoan, hori eretzen berke izango. Naumakiak jakina txikiagoak izan bertzuten, ez? Osartzeko anfiteatroan. Eta, baina hala ere, oso garestiak izaten jarretzen zuten, eta imperioaren distirarekin batera, naumakiak ere itzatzen joan ziren. Eta ez dira itzuli? Berpiztu ditu, Ridley Scottek berriki, edo bai. Berpiztuko ditu udazkenean, ze, udazkenean, Gladiator berriro itzuliko da. Hau. Nik ikusi trailerra, eta gira esan Denzel Washington Erromako girortan tunika jantzita, no way. Es. Alde derrean Joaquin Phoenix. Baina, komodo ya ez dago. Zein? Komodo, zan, komodo. Hori ya beste personatzen dut, edo zikira Russell Crowe egin alzun Indiana Jones bat, ez? Eta? Sartuta agertu, baina ez uste egin. Sartuta eta gizenduta. Eta giz, bueno. Lodifobiarik ez ezbutzatu nahi, baina... Mejor auta. Bai, bai. Ba, bai, trailerra ja aste batzuk bada, atera dala. Ba, eta ja hiru minutu eskaseko aurrerapenean dagoeneko jende hasi da akatsak edo lizentzia historikoak edo horrelako gauzak ez, agerian uzten. Eta hoietako bat da naumakia. Ez, trailerran ikusten da. Bai. Hori, koliseoa urez beteta eta ontzi batzuk. Zieran, eta guzti, ez dut. Eta, baina kontuan hartu behar da, filma kokatua dagoen garaian, hau da, bigarren mende amaieran, gutxi gora bera ez, komoden ondoren, Karakalaren garaia izango da. Ze, ondoren nagoa kontatzen du ez, filmak. Kontua da, ia mende bat lehenago, Domizianok, Kristo ondorengo 81 eta 86 urte artean izan zen bere agintaldia, Koliseoan egokitzapen lan batzuk agindu zitula. Lurpeko galeria sare bat eraikiarazi zuen eta sare horrek, galeria horiek, hainbat puntutan zuzenean ondarrarekin, ez? Gainazalarekin lotuta zeuden, beraz, urez betetzekotan, galeria sare berri hori ere urez beteko lizake eta ez duke zentzurik izango. Bai. Hau da, handik aurrera, ezingo zuten, bertan naumakiarik egin. Ba, ni lurrazpiko galeria bitan egon naiz. Baina, bueno, Hollywood eta akats historikoak esaldi berean lotuta agertzea. Bai, bai. Ez da azkena izango. Ez da lehena ere. Ez da ere. Esango nuke. Bai, eta ez egit. Pozo zuen, no? Naumakiarik ja ez dela egiten. Pena, San Mamesen? Donostian, ezea, azte nagusian. Kontxako badian, naumakia moduko batzuk egiten dira. Irla lotu. Bi aldetatik eta piztina erraldoi bate sortu. Garai batean proiektu bat bazegoela? Hori egiteko? Irla eta Urgun lotu eta superportu bat egiteko. Jode, jartzeitu hor miliko guztiak egin artean akatzen. Baina monarkiari eskertu behar diagu hori egin ez izana. Orduan txe erekizen ikuste, orduetan erekizen zera, Miramar jauregia. Errege familia hasi zenan bai, bai. Zera, uda pasatzen edo, udaldiak hor pasatzen, eta ja, ba hori, gaur egun daukan kutsu turistiko hori hartzen joan zen. Gaur arte. Bueno, tozale lagunak, entzule maiteak, bazkaltzera doazenek, agurtzen zaituztete. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.